Kalkulatuko dugu lau funtzio hauen eremuak eta ibiltarteak. Egingo ditugu kalkuluak eta ondoren GeoGebraren bitartez baieztatuko dugu. Har dezagun lehenbiziko funtzioa a, deituko diot i berdin 3x gehi b. Eta pentsa dezagun, existitzea alda x bat zeinetarako ez da i existitzen. Pentsa zazue edozein x-entzat oso negatiboa, 0 oso positiboa, edozein balioa x hartzen duela, i existitu ingo dara. Beraz, eremua izango da minus infinitotik plus infinitora, edo zuzen erreala. Bestalde, eta ibiltartea imagen kalkulatzeko garaian, esan dezakegu i har dezakela edozein balioa. Oso negatiboak, 0, oso positiboak, hemen ez daukau mugarik irentzat. Bere ibiltartea ere izango da R. Konprobatu dezagun GeoGebra programarekin i berdin 3x gehi b hemen daukau adierazpen geometrikoa, ikusten dezue x mugitzen dela minus infinitotik plus infinitora, hau da oso ezkerretik oso eskubira, eta iri gertatzen zaio berdina minus infinitotik plus infinitora mugitzen dela. Kasu hontan ez oso ezkerretik oso eskubira, baizik eta oso azpitik oso goira nola baita esateko. Beraz, bi kasu hauetan, nahi dut esan, kasu honetan, eremua dela R. Ikus dezagun, bigarren funtzioa, iberdin, bat zati x ken bi. Hau da funtzio razionala. Eta funtzio razionala da zatiki batelako. Lehen bezala gure buruari galdetu behar diogu, x guztietarako i dago? Hala ez. Eta hemen problema izango dugu, izendatzailea, bekoa, 0 danian. Zeta zenbaki bat, kasu honetan bat, zati 0, ez da existitzen. Hau ezin da egin. Beraz, izendatzailea, 0, egiten zaigunean, i ez dago. Eta noiz egiten zaigu izendatzailea 0? Noiz egiten zaigu x ken bi 0? Ba, x bidenean. Hau da, x bidenean gertatzen zaigu x ken bi dela bi ken bi 0. Eta bat zati 0 ez da existitzen. Hau da, x bidenean i ez dago, baina beste balio guztietarako bai. Beraz, eremua izango litzateke R, hau da zenbaki guztiak, zenbaki erreal guztiak, ken, eta hemendikan atera behar dugu, bi. Dakizunez jartzen da giltzen artea. Ikus dezagun ibiltartea. Funtzio daukau, iberdin bat zati x ken bi. Beste modu batean pentsatu behar dugu hain, eta gure buruari galdetu. I guztietarako x egongo da. Hemen, fijatuko beharko gea, zenbakitzailean,
zenbakitzailea beti da 0. I 0 izateko, nahita nahi ez, goikoa, zenbakitzailea, 0 behar du izan. Etzaigu inporta zenbadan izendatzailea 0, zati edo zer gauza, da 0. Baina kasu honetan, zenbakitzailea ez da inoiz 0 izango, zeta beti bat da. Ez da inoiz gertatuko bat eta 0 berdinak izatea. Beraz, kasu honetan, ibiltartea izango da R ken 0, zeta, ik ez du 0 balioa inoiz hartuko. Ikus dezagun funtzionen adierazpen grafikoa, berdin bat zati x-ken bi irudikatzen badeu, ikusten dezue antzematen da x ardatzean fijatuz x guztietarako i existitzen dela, baina justu x bidenean funtzioa ez dakigu nun daun, ez baita existitzen, ez da goran, ez da beran. Beste modu batien esan da, x bitik oso hurbil dagoenian baino ezkerretik, funtzioa beran dao. Eta x bi baino zerbait haundigoa denean, funtzioa dao goran, baino x bi denean ez dao definituta. Fijatzen bazeate guain, i ardatzean, justu i 0 denean, hemen, koordenatu jatorrian, i ez dao, ez eskubian, ez ezkarrean. Bueno, hau funtzioa mugitu intzait, hau zan, bat zati, x-ken bi. X-ken bi eta berriro jarriko dez eta funtzio hau mugitu intzaigu iberdin bat zati x-ken bi. Orain bai ikusten da i 0 denean funtzioa ez dao ez eskubian, ez ezkerrean. Eta horrela jarri dugu, kalkulatu dugunean, ibiltartea zuzen arreala balio guztiak ken 0. Aztar dezagun, hirugarren funtzioa, da bigarren mailako funtzio bat, iberdin, bost x barbi. Bueno, eremua kalkulatzeko betiko galdera egiten diogu gure buruai, x edozein x-entzat existitzea alda i, edo badago x bat zeinetarako i ez da existitzen. Bueno, hartzen badezue x berdin 0 adibidez, izango litzateke bost bider 0, 0 existitzen da i, x oso balio positiboa hartuko bagenu adibidez, izango litzateke balio positiboi berbi, baitare balio positiboa, bider bost beste balio bat izango da, i existituko da, x balio negatibo bat, edozein balio negatiboa hartuko balu, balio negatiboi berbi, da balio positiboa, bider bost beste balio bat izango da. Hau da, ez dakigu ze balioak, baino edozein x balioetarako i existituko da. Beraz, eremua izango da zenbaki guztiak. Aldiz, ibiltartea egiten badeu, edo, egia ditzen ibiltartea baino idazten dugu i imaginatik datorrela,
ik ez du hartzen edozein balioa. 5x bar bi beti positiboa edo 0 izango da, ez da inoiz negatiboa izango. Lehen esan dugun moduan, x negatiboa baldin bada, negatibo bar bi positibo, bidar 5 positibo, x positiboa baldin bada, positibo bar bi positibo, bidar 5 positibo, eta x 0 denean, i izango da 0. Beraz, ibiltartea izango da zenbaki positiboak bakarrik. Hau da, modu arrez bat jartzeko 0-tik plus infinitora, balio positiboak. Ikus dezagun, funtzionen adierazpen geometrikoa, iberdin, 5 x bar bi irudikatzen dugu, eta hemen ikusten duzuen bezala, x mugituko zaigu minus infinitotik plus infinitora. Hau da, pentsazazue x dela, minus azpi adibidez hori ikusten dena. X minus azpi denean, i izango da oso balio altua, oso gora neongoa, baina i existituko da. Era berean, x zazpi denean, positiboa denean, ire existituko da. Bere balio izango da zazpi bar bi 59, bidar 5 oso altu joango da, baina existituko da. Eta hemen ere oso argi ikusten da ibiltartea zein da. Fijatzen bat zeatea, i ardatzean, ordenatu ardatzean, i negatiboa denean ez dago funtziorik. Funtzioa hasten da i 0 denean, 0-tik plus infinitora. Eta bukatzeko, aztertuko dugu laugarren funtzioa, iberdin, erro, x ken bat. Funtzio hauei deitzen zaie funtzio ez razionalak, aldagai askea, x hain zuzen ere, erro baten azpin dagoelako. Eta betiko modun, gure buruari galdetu behar diogu, ea, x guztietarako i existituko dan, ala ez. Argi dago, errokizuna hau da, x ken bat. Negatibo denean, i ez dala existitzen. I ez dago. Zenbatki negatibo baten erroa ez baitago. Beraz, i existitua alizateko, nahita nahi ez, x ken bat behar du izan 0 edo 0 baino haundigoa. Hau da, i ekuazio hau askatuz, x izango da bat baino haundigoa edo berdina. Beraz, eremua izango litzateke batetik plus infinitora. X bat baino txikiagoa denean funtzioa ez dago. Bestalde, ibiltartea, imaginea, konsideratuko du bakarrik plus. Badakigu errolau dela plus minus bi, baino funtzioetan ez da berdina, beti hartu behar dugu ikur positiboa. Zeta, goatzen bazeate, hau, horrelako zerbait, ez da funtzio bat. Hau da, x baterako ezin dia existitu i bat eta i bi. Bakarrik hartu behar dugu adar bat edo bestea. Bestela, hau ez da funtzio bat izango. Beraz, hau esan da, i beti behar du izan positiboa. Beraz, ibiltartea izango da r plus batekin. Adieraziz, zenbaki positiboak direla. Beti bezala, irudikatuko dugu funtzioa, iberdin erro
x-ken bat, x-ken bat, eta nik uste hemen adierazpen geometrikoa ikusita arras ikusten da funtzioa definituta dagoela batetik aurrea, hau da eremua da batetik plus infinitora, eta i ardatzean fijatzen bagea funtzioa irudikatuta dago i zerotik aurrea, hau da i positiboa direnean, x ardatzetik gora.